ongizatearen egitura desegiten hasten dira. Lehenengo babes sozialeko egiturak, diru laguntzak eta bestelakoak. Ondoren, zerbitzu sozialen murrizketak, mendekotasun egoeran dauden pertsonei laguntza kentzen zaie. Osasuna eta hezkuntza eraso egiten dute. Murrizketak nun nahi. Laster, pentsioak murrizten hasiko dira. Zer da astakeria? Astakeria bakarra da diruz mantentzea murrizketak inposatzen dizkigun sistema politiko eta finantziero ustel baten gehiegikeriak. Astakeria da, kolosala da. Rajoy jauna, kupuaren 800 milioi hoiekin ordaintzea bankeruen jubilazioak eta ordaintzea murrizketak. Independentzia ez da astakeria. Astakeria da zor ilegitimo horren barruan sartzea herri honek produzitu dezaken aberastasun guztia. Zulo beltza da, fondorik gabeko zuloa da zorra ordaintzea. Eta pretenditzen da hor sartzea herri honek zor dezaken aberastasun guztia. Astakeria da, ahulari kentzea indartsuari emateko.